moten dugu, ahotxan arazoak euki dugu zela, ez da entzun oinarte esan dugu nizabez, pero dugu amartik aurrera arazorik ez egotie. Ikerrek luze, ostikona, baina geu sartu dugu hogeta ibarrure, direkta gota dugu. Gernikeko bederatxe kanpora orduen, Hernani txakoie Gernikeko hogeta biko marran. Lehenengo tutxe. Partidukoa. Jokalari guztize barruen. Erdizen jolasten dugu Hernanik, molik ez dau. Kanpora jolasten dugu Bizegaz, Bizek amairu egaz. Hor erdizen txoketen dabe, ondo plaketa Gernikek, eta bana. Harina, esan dut naiz eta estan entzun, on momentu neuririk ez badabe, goiz osoa izen da Gerniken neurize, kanpu epizutxu. Gaur seguruenik eskura jolasteko partidu honen hasta izengo, baloi asko jauziko die, eta faz estatik honek oso importantik izango die. Ikusko dugu lehenengo melie, Gerniken alde, garrantzitsue, Gernikek normalien honek fasiek dominetie guztetiako eta dominetie lortzen deuz, baina azkenengo partiduen ikusi izan dominetan ez da bezenien arazoak eukitzen da bezala taldiek, metroak eta irabazteko. Ia gaurko partiduen Hernanin aurrien, Hernani be ekipo fisikoa izeten da, ia zelan doien. Momentuz atxera doa baloie, eta golpe Gerniken txako. Barrurantze sakatu da batak, bino arbitroak, amentik egitu zen ez dugu geuz askorik ikusi, ez dugu mentajari jolasteko. Lehenengo golpio Gerniken txako. Tutxe topeko dugu Gernikeko amarrak. Euren hogeta bizen. 21 metro irabazko bazen, tutxe Gerniken txako. Berrogei metroko lerroan itxi gora. Hernanik lehen errezio hasi deuren kutxe erdine jolastute. Gernikekoa jokalari pare bat itxi dabe estampoan, amabe dabe aurrien, atxirme bai. Da erdizen, ez direldu. Hernanikoak ikutu dugu, abana, bai arbitroak ez dugu eser markeu. Moten dugu Ikerrekor, ostikoa jolastuko dela. Atxera, altu baina metro eskorik irabazi barik, ez da bedorban doitzen horren Hernanikoak, horreitzen da Gernikako presiñoa, plaketen dabe, hogeta bi kanpoan dauz, Hernanikoak, aurrelarizek jolasten dabe, abana, Gernikek berreskuratzen dugu hor baloie, pasatzen dugu Gernikek bai ez da bantxu beten gabela, orduen aurreko ganera buelteten gara, ez da bentajarik, mele Gerniken txako. Oso ondo presion eta hor Gernikeko 11 eta 12ek. Hernanikoan komunikazio falti egon da. Eta metro asko irabazi duz Gernikek. Gogoratzen dugu gure 22 barruko mele batetik urten dugula. Eta oin euren 22en gauzela guraldeko beste mele bategaz. Ezkenengoan mele hori ez dagoen estable, Gernikek bentaji atara dugu golpie, ikusko dugu bigarren hauzela dugu. Segundan eskuetan dau, oso ondo Hernani, baina sortxisek lortu du baloie, Ikerregaz, Ikerrek 3/4 jolasten deu, ondo plaketa, baloie garbi, aurrelarisekaz, ondo plaketa Hernanik, defentsa gogorra betiko lez, aurrelarisekaz jarraitzen deu Gernike jolasten, ez doaz aurrera, oin, 3 laurdenakaz laban indegu hor bertan, oso plakaje gogorra, aurrelarizek azostabe, baloie Gernikek reko, atxien aurrelarizek, Peio Gaz, Peio Korramago eta aurrera jarraitzen deu, Gernikek baloie mobitzen baina metro asko irabazi barik, Hernani defentsa oso on bategaz, jolasten dugu hor Ostabe, 6 egaz, Ostabe plaketa, ondo garbitzute Gernikek ez da emoten denporie, Hernanik pesketako, ze defentsa gogorra Gernikek, Hernanik barkatu eta
plakaje alto, bide gorratituak. Pas asko Gernike, baloie mobiltzen alde batetik bestera, bai Hernani oso gogor, presioa sartzen hor Gernikeko jokalarizeri, eta plakaje alto izendalako bestela oso defentsa nahi bildire itzen, Gernikek balbatara txutetako lehenengo aukeri. Aurretik jartzeko markagailua. Ezintasun horietan. Hor da, lehen goztikoa. Bai, eta barrure. Iru eta bapes markagailuen. Zigarren minutuen bete barri. Eta beti esaten da, topikoa izaten da, baina importante da aurkari zen hogeta ibarruen sartzea nien puntu gazurtetie, eta Gernike lehengoz 3 puntu gazurten da. Hernaniko ez da berditxik atako deu, lehen erabaki deu Gernikeko zela izen sartzi eurrun, hau apurtxu bet laburra da, boteo itzen deu, kanpora. Peligroso gonda, harin ataken dugu hor. Kanpo gorra dikutu dugu, orduan ezin zen harin atara. Eta menos mal, bestela, guk sartu dugu dukite bizen, eta kanpora dara dugu direkta, zika ulitzak izan usakeria berriro, ratutxe, bertatu. Gernikeko bigarren kutxe partiduen aurrekoan ez da baloi garbi urten, Zuzko bigarren honetan, erdizen ostabe, oingoan bai, mola formeten da hor, Hernanikoa gogor, Gernikek jireti elortzen dugu hor, aurrera jarraitzen dabe, metroak irabazten, bera doaz, Urbil jodazten dugu horrikerrek, 12 segaz, baloi hor estable deko, beste fase bat aurrelarizekaz, eta bez metroak irabazten, baina baloi egaz jarraitzen dabe, beste ostiko bat, gora, oingoan ez da behartzen, bederatxik hartu du bote hostien, anartxegaz jolazten dugu 15 ondo plaketa Gernikek, Hernanikoa ondo garbitxute, sarratutik jolazten dabe, 7 hor metroak irabazten, segitzen dabe sarratutik jolazten beste fase bat, eskuekaz jolazten, ondo garbitxute, baloiek urten indeu, arbitroak ez dugu ezer piteu, pitetako izen da, baina segitzen dugu jokuek, 10 anartxegaz, metroak irabazten ostabe, ondo pesketa hor Gernikek oso ondo, arbitroak ez dino, zike arbitroak ez dino, ez da bezala eskuek altxe, peske gorduko emoten amaietzu, baina arbitroak ez dino, esetxkoa da. Doin aurkeri Hernanitxako ez da balo atara jolazteko. Urrun dau, baina zentreta, ez dut uste heltzeko arazoa gaukiko da, esenik Hernaniko amalauek, baina ikusko dugu. Ordostikoa, txarto, moduen potentzio erasorik ez dukin, erdigunin egon da, 3-3, oin PH minutu berdi partiduenak, berdin dute markagailua eta jokoa be antxelan doie.
Ostiko altue, ondo heldu da hor peio, plaketa. Posible plaka, Eta bi kanpoan dago Hernani baloiegaz, aurrelarisek askolastuko deu. Ondo plaketa. Habana. Gerniken presiñoa. Hernani Habana. Beste mele bat, arazoak eukiduz Gernikek azkenengoa baina baloie eskuratzeko aukerak azkarraitzu dugu, ikusko dugu hirugarren melea usilan doia. Golpe franco Gernikentzako, ez, emote mangesto gaitxik arrenguna gaitxik, baina ez belditzu dugu, ez da ikusko establo hori lehenengo lerroa. Así que berriro formabiko da bele hori. Adeko sortxizeko aloieik erregaz jolasten deu, honek 12 egaz, lepo, oi, Habana, kontuz horregaz baloiegaz, gape. Fuga da politxe izen da, baina ondo presion eta Gernikek, oza, parkatu, Hernanik ondo presion eta Hernanin lehengo melie, erratxe bezanaz. Sartu du Hernanikoak baloie, sortxiz denenkaten dau, ata dabe, amarrak amagostagaz, ostikoa topeten dabe, albi denporigaz, baloi hartun, ostikoa bueltan, Hernaniko amarrak hartu deu, ostikoa topetan berriro, albintzak ostabe denpori deko, albiko nik erregaz jolasten deu, ikerrek ostiko luzioen, baina amagostatxea doa, paseo itxetxo ostiko horrek, hogeta ibarruen da, urtetan da hogeta bitxik, ataketan intentetan deu, ondo plaketa hor Gernikeko jokalaritzek, Hernanikoa deki baloie, aurrelarizek askolasten da hor erdizen, joteko, Gernikek atxera gotaten deu, ostabe amarragaz, amarrak ostikoa topetan deu berriro, ondo prepareta hor Gernikekoak, ikerrekeko baloie, emoten deu beste ostikoa topeko dabela, apanan derradoa hor, albi presionetan, euren segundi bai, hartu dugu Hernaniko baloie, kanpoko aldien jokatzeko, ondo plaketa horra maikieri, ondo garbitxut Hernanipe bai, plaketa lauek, eta golpi Hernanintzako, ze plakadora ez da urteta. Pesketa aukide Gernike, baina lehenengo plakadorak urten bidu beti, eta arbitrak dino ez dela urten. Golpi, Hernanintzako. Nena esan dugu moduan, gaur ez da izango pase luzik ikusko dugu zen partidue. Hainkasko eta pase laburrek ikusko dugu, zelaizek eta kondizioa korrek diretan, naiz eta zelaiz ondo dagoen pisutsu dago hor ambiente. Hernanik azkenengo tutxe erdizen eta deus eizegaz. Prest dau, aurrien amagoa, eta atxera. Errez ataten du baloie, Gernik ez da sartzen molera. Hernanik aurrera jarraitzen du, Gernik ez da espabiletan. Metro asko irabazten du zor Hernanik.
Gogeta Ibarruen, Gernike Gogeta Ibarruen. Aurrela ezik jolasten da hor labur. Beste fase bat, kanpoan, 13 egaz. Oso ondo presion eta Gernike, baina Hernani baloiegaz mantentzen dugu hor. Baloie bizirik. Jauzin da aurrerantza, ez dakigu ostikoa, amentik ez dut ikusi emoten dugu baietz, ostikoa izen dela. Eta Tutxen orentzako da, Hernanintzako. Hernaniko jente asko geurra, noin Tutxatako dan bandan Hernaniko jente gaitzi dau beteta, ambiente politxe gaur urbietan. Tutxua Hernaniko antzako, osta behatxi Gernike listo dau eta baloi hori ostuten deu. Baloie Gernikeko antzako, Ikerrek ostikoa, raketik, 14 preste gonda, Apananderra botaten deu, Anartxek presionetan, baloi Hernanintzako, bentaja daban, ostikoa, 11 da horbera bakarrik ematen dugu helduko dela, eta Hernani lehen gontxeguek. Ostiko pare bat eta gero, oso Apananderrona, salte da bizek Gernikekoak eta Hernanikoak baloi hori disputetako, rebote 8 paparren Gernikekoari, rekupere dugu Hernanik, beste ostiko bat, eta velocidadiagaz Gernikeko parkatu Hernaniko 11 heldu da, 6 bainarin hau, eta partiduko lehen gontxegu Hernanintzako 3-8 markagailuen, eta beste 2 puntu lortzeko aukeri da zondi. Tamar markagailuen, 17 minutu erdi daraguz. Ondio partidu asko da aurretik. Estiko Luzi Gernikek, Hernanin eskuetara, 14 egaz, 14 ataketan deu. Esteu metro askorik irabazten. Baina baloi Hernanintzako atxera jolasten dugu, urek sartu da Gogeta Ibarruen, orduan ezin da direkta. Atara, Ikerren eskuetara, Ikerrek albigaz, albik ostikoa, baina Anartxo ondo koloketa labur, botaten de bueltan, baina direkta doa kanpora, eta Gogeta Ibarrutik txute da belez. Gernikentzako baloie, Tutxe, ezin da belarin atara dino arbitroak. Berrogei dago eta 2 marra hartien, Tutxe Gernikentzako. Berriro Gernikek aurrelari bat kanpoan izten deu, erdizen ostabe, berriz irabazten deu, Mola formeten da, baloi atxien dau, Gernike metroak irabazten, baina bera doa molori ez, aurrera jarraitzen deu, baloi egoizen dau, ostabe formeten dabe, Hernani sakatzen, ez dut ikusten hori momentuen baloien duen dagoen bez, golpe Gernikentzako, Hernani albotik sartu da ladino. Albotik, atxetik, euretik... Holan formeten nien, zure egunetik, zure zonatik edo zure aldetik bakarrik alduz sartu da horrek nani beste leku batzuetik sartzen ibili da. Hori dino arbitroak, golpe Gernikentzako eta pal batara berriro.
Lehen ostiko sartu ikusko dugu garren esulan nahi. Moten dugu fungo dela, eta bai, urtsuet eskumeti finako. Eta biko saki Hernanintzako anartxekaringo jokatu, baina ez. Horretzen dugu beste taldiek sartzen badaben zona de markan eta nire eta badasun, eta biko marrak irakara girdala. Luzie, baloie luzetzeko Ikerren eskuetara. Apanan derratoketan debor, Gernikekoak presionetan baloi hori, Peio saltetan deu, lortzen du baloi atxera botaten, Agustinen txako, ondo garbitxutxe hori, eta golpie, saraka formeta onda, ezin lehio eskurik zu. Rakamonte gaurretik sartzen baduzen eskue, baloi estuteko aukeri dekozu, behin Rakamonteta dagoenien, ez dago aukerarik. Eta beste aukera, Gernikentzako 3 puntuak lortzeko. Apurtxu eturruna, baina ardiro hau dau, ostiko hau ikusko dugu zelan daia. Bai, 3 puntu, 6 eta 10, eta 22 minutu, lehenengo denporien erdize pasera, honi ez da dominador klarurik partiduen, bi taldiek aukera askogaz, joko gitxi, baina intentsitate asko momentuz partiduen. Personaldean txekora botaten deu, Ikerren eskatzen deu, 22 kanpoan dau, ezin deu txuteu direkto arduen, bizegaz jolastu dugu, ondo plaketa, 22 kanpoan jarraitzen dabe, aurrelarizek asko lasten deu, 22 barruen sartzeko eta aukeri eukitzeko, 22 direkto botateko, inteligente ibildi hor, Ikerrek amarragaz, amarrak direkta kanpora, metro batzuk irabazitxe, Hernanintzako tutxe. Aurrelari bakarrik Hernanin dutxien beste denatan danak eukidaz barruen, oingoan aldatu itzen dabe, baloie falte da. Adeko ja Hernanin talona dolar baloi eskuetan aurrien jokatzen dabe, Herreaz baloi hori irabazitxe, BHSek amarragaz, aurrelarizek asko lasten dugu erdizen txoketako, ventaja ban, Gernike jokatzen dugu aurrelarizek 3/4 sakaz, Peio kondo solte dugu hori baloi egorozegaz jolasteko, ez dago bederatxirik, Amabizek ataten dugu aurrelarizek asko jolasteko, baloi hori bizirik jarraitzen dugu, beste plakaje bat, eta golpie, plakadora berriro estoako. Trabe duti dago momentuz partidu bitaldi golpe asko, aban asko, ez da ritmorik momentuz. Metro batzuk irabazten duzu Gernikek. Eta 2 marran parien atako deututxe. Berriro Gerniken jokalari bat kanpo anizten dutxetik kanpo. 6 gaz doiez. Ondo irabazitxe, ize galdu baina ez. Hernanikoak ez dire sartzen, orduan ez da molik. Ezin dire egon bitaldiek, ez talako molik, ez ezeo espazio gor.
txoketan deu Gernikek, Raka hor garbi, baloi Gerniketxako, Agustinio jolasten dugu Ikerrek, ondo plaketa Hernanik, jarraitzen daitzen dut, eskuartu sakaz, bakarriko amabize, bai ondo heltzen dira apoioak, ventaja, ez deu soltetan plakadorak, Peiok ez deu ikusi pasi, klaru, eta txoketan dugu hor, baloie jolasten dugu hor, Ikerrek saspizegaz, pare bat metro irabazitxe, Arin ostabe hori baloie, Amarragaz, Joandrek amabizegaz jolasten dugu kanpoan, Zeko aukerarik ondo defendidu dute horrek baina, golpera buelteten gara, ventaji eukidugu. Hernanikoak ondo plakede, baina belaunek lurrin eukida bezenien zukor plakador moduen solteu enbiortu zu plakadora. Hernanikoak metro batzuk atzera bota gurian jarraitzu dugu trakzionetan. Arbitrak ikusi deu, eta beste golpe bat, golpe asko gara guz momentuz. Iker horria txartela eskatzen dago arbitrari. Eta beste 3 puntu lortzeko markagailuen. Printzipio sostiko erreza, baina ikusko da. Eta beste 3 puntu. 9-10. Egiz esan, Hernanin zela izen gehiago dabil jolasten Gernike, baina ez du lortzen entxegu elortxie. Hernani denbora gitxio pase du Gerniken territorizoan, baina 7 puntu lortu da ezen talde bakarra izen da. Eta momentuz aurretik markagailuen, 9-10. Lagarren ostiko Hernanina, luzetxo du hau, baina 22 kanpoan berriro, Ikerrek aparan terra hor, jolasten deu, Amaikiek ataketan deu, Sortxizek irabazi, ondo plaketa, zarratutik jolasten deu lauegaz, lauek soketan deu, ondo plaketa Gernikek, atxetik jolasten dabe bostagaz, bostak txartu pase hori, Peio postikoa moten gotxo, Hernani jarraitzen din pelotiagaz, baina metra galduke, metro asko galdu duzu Hernani, baina posizioagaz jarraitzen dabe, ikusko dugu oin baki hartzen daben, atxien jolasten dabe berriro, espazizoa deki hor, kanpoan, bai, oso ondo Gernika, beste golpe bat, Gernika hori jolasteko ez. Ze ondo Matias. Eta berbaitxiarren, Hernaniko 14, berbain da beladino. Eta 10 metro atxera. Eta beste 3 puntu jartxeko aukerie. Gernike inteligentzizegaz dabil jokatzen hor, aukeri dekonien 3 puntu lortzeko. Aprobetxetan dabil momentuz, bat falledeu, baina gainontzekoak sartu. Baina importanti da puntuek sartu, inoiz ez dakizu gero partidu amaieran zenbat falti izango jatzu zen. Bai, ez da horregaz, Gernika horretik markagailuen, 12-10, guztiko sartu dut Gernikek, entxaiuek, transformeta eta golpe bat Hernanik, 12-10, 30 minutu betetako oin urbietan. Eta behizten dugu eta 2 kanpoan ostiko hori, bizen eskuetara Gernikeko bizek, txoketan dugu, ondo plaketa Hernanik, baina baloie Gernikentzako momentuz, beste fase bat, aurrelarizekaz, eta moten dugu Gernikeko ostikoa jolastuko da bela, ez dugu gure
bere zela izen mantendu, ostiko lagurre presionetako, laban egin deu, Hernani Sortxizek, baloie Gernikentzako, Sortxizek jolazten dugu Ikerrek amarragaz, ostiko Luzior, lepoa irabaztetxo amalaueri, baina Hernaniko amarra bedago horra di, hogeta bi barruen, kanpora botateko aukeri direkta, eta hori eitzen dugu Hernanik. Ikusten dugu talde batepe, ez da bela gure bere, zela izen jolaztu geur. Aban eta gulpe askoko partidu dabil izeten, eta inok ez gure puntorik erregaleu. Txute dutxe Gernikentzako Hernaniko zela izen, bai ardi kanpoan. Berriro Gernikek aurrelari bat kanpoan. Erdizen, ondo lortutu hor bostak, baina... Sortxize bederatzi moduen egondako loketa Geino arbitroak aldez tiempo sartun dela, aurrekoetan sartun da, ez da zer paseu, oingoan zer diferentia. Jokatzen dugu Hernanik harin, arbitroak ez dugu ikusi da esban itxibiko, baina jokatzen jarraitzen da Hernanikoa, base Luzie planoa amaikentzako, amaiken iztikoa, baina direktua kanpora, Gernikentzako baloie ostabe. Hor dabil Hernaniko amago ez kaskatzen euren taldeko ari zerregaletako baloi horrek asustikoagaz da eskure jokatzeko, Hernanik ezkeren gurti eta meti jolastu zen dugu eskura eta metro asko da puntu asko lortu dugu, gaur momentu ez dugu lortu joku hori praktikan jartxie eta hori dabil eskatzen euren amagozta. Oingoan atxera Gernike, ondo irabazitxe ez, Hernanintzako baloi Hernani dejazteako atxera doa baloi hori, atxera doa, Hernanintzako baloie Gerniken territorizoan, atxetik jolazten dugu lepotik, 3/4 akaz, amairuek ataketan dugu, ez da bape hona hori pasie, Hernanik metro asko galdute hor, ataketen dagoen sarratutik, ez da belortzen plaketie, metroak irabazitxe hor pare bat, Hernaniko gradi ez oso eskatzen dabil, ez dakit zer, amarrak hor ataketan dugu, ez dugu paserik eukin, sarratutik doa soño oztabe, ama oztak iruegaz, eurize oztabe urbietan, ondo Gernikeko defensie, baloi eskuekaz jolazten dabe, baina presiona Gerniketik, ondo garbitzuk Hernani irrak guztizek, inok ez dugu erregaletan eze bezamen, sarratutik oin, oso ondo Gernikeko defentsio, ez dugu erregaletan metro bat bez. Beste fase bat aurrelarizek kanpoan jolazten eskuekaz. Fase asko Hernani, baina metro gitxi. Oingoan sarratutik, amagetan dugu amarrak oso ondo. Epa, segaitxik erregale gori baloie! Amaiti oso ondo, oso frakazona, eta tutxe Gernikentzako. Hor, gure bizek baloie berreskuratu edo, ez dakit pentsa daben golpin egondan edo zer, baloie bota deu, adarri eman gile, da galdu deu, bero Hernanikoak intentera bai jolazten, baina Gernike defentsan geu, gogor dabil. Zike beste tutsu bat Gernikentzako. Jo, ingo, errez irabazten da bai. Aurrin Agustinagaz, Hernanik oztuken de baloi hori, ondo plaketa, Hernanintzako baloie Gernikeko terrenoan, ez da pasiona, baina lortzen dabe, amarrak deko baloie, amarrak kanpoan amabizegaz, aligaz jolazten dabe, baina abana da hori, eta aurrin dauelez amabize, edo amabosta barkatu, golpie. Hernanikoak ezaz dauz bankillo bat ez da laurretik egon, arbitrakinio baietz. Ja, berriro Gernike Hernanin territorizoan beste tutsu bat egaz, azkenengo bi tutxe galdu deuz. Hernani bizi dabil hor, betiko lez.
salteten dabe oinoin bai, baloi hori ondo irabazitxe, molan formeta, Gernikeko aurrelarizek sartzen dire hor, Hernaniko ape bai, aurrera doa molori, aurrera doie, metrak irabazitxe hon nio ditxue, dakit gradatik zozer da bizikusten ametik ez dugu ikusi, ventaja Gernik antxako, baina ez da ondo jokatzen hori baloie, eta ventajara bueltetan gara. Soka tarjeta era, señor. Golpe asko momentuz partiduen, ez dau txartelik, gradatik ametik ikusi estan zozer ikusi da, ze protestak hasi dire, baina ez dakik guze pase da. Bai, bitaldik egetan egin dira. Zeuzer egon da bilena. Esteus metro asko irabazi horra marrak aikiegaz, baina tutxe, hogeta biko marran berriro, Gernik eltsako eta onja bai, aurize benetan etorri de. Gogoratzen dugu, 12-10 markagailuen, 36 minutue, lehengo denpori amaitzeko bitxi falte da, erdizen jokatzen dugu Gernike, bai Hernanik oztukin dugu baloie, 22 kanpoan dauz, ezin dabe direkta bota, baina amarrak ostikoa botaten deu, inok ez gure belezela izeko naztu, oso ostiko luzie, oso ostiko na, Gernike oinogeta ibarruen, amarrakeko baloie, ostiko luzio honepe bai, direkta aldeu bota, ataten dugu Hernanikarin jolasteko aukeri, baina ez dugu gure. Erdi kanpoan, baloie tutxe Hernanintzat. Lehenengo denpori amaitzeko, eta ondino ez dago dominador klarurik ez jokoan ez markagailuen, inok ez du lortu euren jokoa martxan jartzi, igual Gernik etxo zer gehitxua, bai alan gabe faz estatiko horrek faieten dabiz. Tutxo hori Hernanintzako, Hernanik atxin jolazten dugarin, ondo presionetan Gernike hor, baia, puntan igon dugu, eta Hernani izte ibili da hor, ari jokatzen dugu iruek amairuegaz, metrak irabazten jarraitzen dabe, ventaja por placaje alto, amarrak ostikoa, eta helduko die, ez eneko gorostita da hor, adi, ez dut ikusi zirela baten, golpi Hernanintzako. Gernike hor oso ondo gonda presionetan defensa bai apello puntan igonda, huekoa ikusi da hor, Hernaniko 15 ganartxek, eta oso ondo irabazia ez metroak. Partidu berdintxue da, amalago berriro kejetan arbitrari, ez dakiko eser paseten da bien, eta paloatara bote de konkerie. Faioak gaur ez die parkatzen ez talde batetik ez bestetik. Metro guztize karuek dire gaur. Diego el chaparrón. Hernanik berriro aurretik hartzeko aukerie. Ostikona, baina kanpora. Así que, hogeta bitxik atateko aukeri Gernikentzako, minutu pare bat gainezti geratzen, Gernikek prisarik esteko moten dabena gaitxik, moten dugu aurretik gure dabela maitxule lehenko denporie, azkenengo jokaldi ze marke dugu arbitroak. Que ya vale, 1-2. Luze hor amarran, sakie, amalagoen eskuetara, amalagoek txokengo dugu hor, lehenengo plakazie faieta, ustuztinek minik dugu gainera, amarrak jolazten dugu, amarrak ez dugu pasi toketan, metroak irabazitxe hor, baloie bizirik, zarratutik ez, beste aldetik jolazten dugu, ze ondo amalago hor sartudan, bizirik jarraitzen dugu baloiegaz, zazpizegaz jolazten dugu hor bostak, eta ventaja oin
boten dalako rakorretara Gernikeko jokalari bet, baloi Hernán intxako ez da bentajarik, así que golpera bultioten gara. Hogeta bibarruen, ikusko dugun, agatara, tutxera doazen Hernanikoak. Oin bai, azkeniko jokaldiz izango dalakoan. Eta pal batan. Mira que listo. Intente dugu Hernanikoak metro txubetira bazten barurantza, arbitrak ezietz dinotxo. Sácale tarjeta ya, pues mira, otra vez te está haciendo. Hori metro txube. Es que... Txizek berbait txetxola, amalabek aprobetxe du, listo ibilida eta metro txubet barrurantza. Ez dut uste bierdain metro horrek sortiko erresa da, baina inoiz ez da tortxartu. Oingoan bai, barrure, 12-13 eta lehenengo denporie amaitxute. Partido oso berdin due, ikusko dugu bigarren partiek zelan ikeitzen da ben aurrera. Listo. Zer da hori? A ver, de puta madre. Cascos. Berbait pasuen. Deja cascos, no. Hoy. Tú como quieras, ¿tienes? Les dejamos aquí ya, ¿vale? Abres un poquito piernas, ¿vale? Con esto. Y un término medio, ¿vale? Ni fu ni fa. Con esto para adelante y para atrás, eso... Este es el zoom. Yo lo manejo mejor con esto. Si tienes un poquito de tacto y ritmo, ¿no? Si no, este está ya... Lo tenemos programado para que haya una velocidad. Es un poco lentito, ¿vale? Sí, pero con la otra vez. Ahora ya está. Vale, le voy a dar a grabar ya, ¿vale? Para que no se te olvide. No se vale. Si quieres no quiero de ti, ¿eh? No, dale a grabar. ¿Seguro? Sí. ¿Ves que está en verde? De vez en cuando mira aquí, que está en rojo, ¿vale? Que a mí ya me ha pasado más de una vez que pienso que estoy grabando y no estaba grabando, ¿eh? Vale, tú dale a grabar, ya está. Grabando, entra todo lo que hablamos, ¿vale? Tengo aquí un micrófono y ahí otro micrófono. Aunque tú hables bajito, entra todo lo que dices. Dale a no grabar. Vale, pero por favor luego acuérdate de darme, ¿vale? ¿Dónde está? Aquí. Ya, ahí o aquí arriba. Pero aquí le dices, ¿no ves el rojo ahí? Sí, ¿El ahí, botón rojo? ahí. Vale. Si no está este para... Tú recuerda Tiene que estar en rojo. Esto en rojo. No, el botón no. Tienes que fijarte ahí, ¿Ves aquí? le das Rec. y pones. Le das stand-by, ¿vale? Fácil, sencillo y para toda la familia. Me voy a grabar todas, ¿vale? Luego Sí. Te llamo por favor, ¿vale? Tranquilamente. Luego, todo, ya sabes, todo en la mochila, como otro día y... Sí. Dejo ahí dentro, bajo llave y andamos. ¡Hola, cariño! Sí, ¿eh? ¿Ahí se te ríe? Perdona, baja tú. Voy a bajar, venga, también. Muchas gracias. Sí, cariño, ¿no? Vamos con una hora de sudor. ¡Ay! Ya, ¿cuántos meses, eh? A ver, ahora fecha por el baile.
Aitor, Martí. No sé, ¿cómo se llama? Desillarias con... Baina, bota ingo da, oso? Bai, kartzemo. Hori bai, hemen egon bierda isilik, eta geldi. Guzturiko ez da izango. Bai, guzturiko da. Etxerako esan du. Ale! Kontuz, mesedez, sare. Gure basu horrekin niko gara. Sale, torko zan honan igazala. Haure gazo. Torri. Hain formal egon bigu, Nire bai. Etxibiztasun. Hemen egon bierda, entzun. Hemen egon bierda, eta zuberizidu. Masta zu txoka? Yes! Zelako onierra deko zuzu. Zare. Zela ara moman etxien gariño? Ondo? Zijan dozu. Bakarroi. Okela. Arroza! Tomatigaz! Uaa! Oso? Oso ondo bizi zara zu. Horti gora. Oe! Uzi direz, Usu ni gorde, tío. ¿Dónde puso? Mama se gozara hoy. Maitetxo bai etorri da. Eta gortxon. Bai. Eta txitxe. Osala da bai egon zara? Faltan. Eta bizir goizien bebai aita deko azterketie. Bajetu. Eta non egon begara? Gu, noiz, oin? Geur non eitzen zulo. Ze ondo ez da? Bai, super ondo. Eta... Ni behar nazkun zare? Ez? Jope! Eta bizir goizien, azterketan baitzen dutenien deitzuko txut, eta etorriko zare ja etxera, bale? Eta ia batera gongo gara. Viernes azterketa esan. Mañana esan. Suele pasar. ¿Qué te va a contar? Pero ya habrán comido estos la chala y eso. Oso onda, Está mal. Sare, pronto, saltxe, hortik corazón. Ez da guztitxe, dela? Ez da, vale, entonces sare gure basu. Algún febrero, que es de Ledos. Y, por ejemplo, ¿Cuántos partidos? ¿Cuánto? ¿Contra? Allí. Cisneros. Allí. Cisneros, el primer equipo. Valencia. Aquí. Y otro, Pozuelo allí. Bueno, los viajes, dentro de lo malo. Sí, pero dos partidos contra equipos de división de honor. A nosotros que justo ahora mismo tenemos a 6 lesionados y 2 con roja, pues ya con roja ya el siguiente partido por jugar. Bueno, has tenido un descanso, me pongo menos mal. Sare, ikusi, ¿vale? Kabli edad, ¿vale?
Gero momenturen baten aburri dute, ez. Aburri dute basan zero, esan da, etxuko txota Maria, agu Maria, edo Maria, eta joango zara berria, bale? Eta 1518. Zube hola joango zara urte batzu barru? Niga, zonuti bueltaka? Pero yo cuando este no hay un tiempo. Ez dozu gure izen etorri partidu ikuste? Azkenien aita gazkure egon. Kontuz, ja, baina, lehen amak ezazte, eskara joango ze Sarek ez dugu gure joan. Azantza, zena Sarek ez dugu gure joan. Rugby ikuste. Ja, eske igual zure txako luzieiz eda partidu bat ikusti ez da, eta aburri due. Bi urte goduz otxaia. Halek bost urte ingozuz. Martxoan. Bost edo lau. Ez, lau urte ingo, Legi. Ezen zantik, nik izki. Entxo. Gehien genti, Eurize da lez galera, mesedez. Gana entzuten gaztela. ¿Juan? Bai. Yo creo que la cámara... Hortik, entxugo. Zer? Hombre! Atxitxe! Zer? Baso! Hora! Zer da da? Jansu behize? Da, zeran bi? Bi plater. Bi plater joan deuz atxitxe? Poca gente, mucha gente, mucho. Txitxe badu, Zena gora txitxeri? Agurra txitxe. Hor dago, ja. Agurra txitxe. Entzuten ditxua. Bai. Amari deitxuko txedu, alde, etorteko zure bile. Entzu zu, corazón? Zeske hemen entzuten da denpora guztizen esaten dugu, no? Nahi zuen hemen egon de denpora guztizen? Vale. Zirik egon bitzulo esan. Claro. Zeske... ¿Qué apuestas? Kontuz! Sare, nora zoaz? Sare, entzun, nora zoaz? Sare zu joan? Egon hemen mesedez. Entzun, entzun. Hemen ezin gara egon hola, bale? Zenik, Cariño, es que si no se gonzubas.
Osa, baian lan segun zugaz, entzun, baina ulertu dira edo. Egon birnaz kamari egaz eta ordenagailu egaz. Orduen, ezin nazi egozugaz, ondo, bale? Gero pango da zure dira. Amaitzen dut partida segidea. Bueltan gauz bigarren parterako. Aldaketa bat itxien ez Gerniken. Sortxizek urten deu, Matiasek, Damasazpi zenbakizegaz, Eder barrure. Vamos, máquina. Vamos, solucioname esto, solucioname esto. Venga, ya. Venga. Venga, data. Venga. Todos. Venga, tópela, Ale, mutilek! Normal, meses, Oin bai azteko da bigarren zatize. Gernika tenatako duguain. 6-3. Arbitrakoen bai pitetan deu. Tiko Lucie, disputara Orpeio, Bakaje ona. Eta bi kanpoan dauz. Eta urtetan, Iker reglaban. Moduen Gurizegaz, Laban asko itxizorra zelaizek, Iñarte ez da izen izan paseu, baina Oentu ematen paseu izan. Tutxe Hernanitxako, aurrelari danak barruen. Erdizen doaz, ez da sartzen golera hor Gernika, ondo plaketa. Hernani jarraitzen dugu baloiegaz, ustikoagaz urtengo dira emoten deu. Federatxik amananderra, Morosegaz, eta dispure horretan. Disputan el aire, toca blanco, balón para Gernika diño árbitro. Así que beste tutsu bat Gerniken txako. Ama, a ver, mesedez etorri, eriesi nahi egon aden. Baloi irabazten dugu Gernikek. Ez dau kontakturik, ez dau molik. Gernikek urtetan dugu hor. Horrelarizek asko lastuko dugu Gernikeko bederatxizek. Metrorik irabazten, bai austikoa surtengo dabe. Lehenengo partien moduen talde batek, beste gure zela izan jokatu gure. Hartu dugu hori baloia Gernikak, bai atxera doa. No, señor. Baina, bueno, ite dugu eta listo. Diño arbitroak Gernikeko jokalarizik eskuak sartu horretzela, baina mala huekon da baloia aurrerantza. Baina, bueno, piteta dugu eta listo. Ezin nazi egon, cariño. Oso, ostiko nago baina mala huek. Ezin nazi egon. Eta Tutxe Hernanitxako 22 marran parera.
irabazten dugu hor Hernanik ondo, inok ez gure moliko. Sarratutik jolasten da horregarin, Hernanikoak aurrelarizekaz, oin beste aldetik, beste fase bat, bigarren fasie, hirugarren aia luzedoa, hirula ordenakaz, baina baloie bera, Gernikak eko baloie, bentajiegaz, Habanan bentajie, aurrelarizekaz hor, Gernikeko bederatxizek ikerrek, metro pare bat irabazitxe Gernike, baina berriro be, ostikoa surtengo dabe bertatik. Disputetako baloiona, Habana, Hernanik, baloie Gernikak. Baloi hori ez dut ikusten peio jolasten deu, baina ez da pase bat nahi zen, ez da digon garbi baloie hor. Baina Habana egon darina, basike Melie Gerniken txako. Derdago oinor, talonador moduen, aldaket egon da talonadorrian, orduen ikusko dugu Melietan aldaketari dauen edo denak berdin jarraitzen daben. Franco Gernikentzako, harina osartu bilela dino, arbitroak nele horretara, ez errespeteu hiru denporak antza. Namoten dugu ikerrek hor, Habanan derra jolastuko dabela, bai. Inok ez gure baloie urkien eskuetan, baloie disputeta, eta Gernikentzako baloie derregaz jolasten dugu horpeiok, atxera botaten dugu Gernikeko Hernaniko defentsiek, eta golpie Gernikentzako. Ez da laurtetan plakadora, ez da bela soltetan, plakaz inoztien. Gernikek beste 3 puntu sartzeko aukerie. Bostetik 4 sartu deuz, ikusko dugu 6. zelan duien. Ostikoa ez da sartzen eta hogeta bitxik atzateko aukeri hon Hernanik, harin gudegoetara, sei golpetik 4 sartu deuz, Gernikeko 10 eur. Ostikoa, luze, 10 eskuetara, 10 ikerrena, zerbizeneko baloie, beste Habanan bat, estabe disputara juteko aukeri albiko ingoen Hernanik errezio bazidu baloi hori. Ostiko luzie, urtenda, baina harin jolasten dugu Gernikek, ikerreko ostikoa bueltan, botetan dugu barruen, Anartzen eskuetara, Anartzek bere 12 jolasten dugu, honek atakeu, albik ez dugu lortzen hor plakajie, metroak irabazten Hernani, bai ondo plaketa, raka garbi Hernanintzako, beste plakaje bat, eta jokoz kanpo, ez dakit 12 edo 15 Gernikekoak. 15 egoten dugu albi, fuera de juego, así que golpe Hernanintzako eta tutxera juteko beste aukera bat. Metroak irabazitxe hor, Gerniken zelaizen sartzen die.
Erdizen jolasten du Bernanik, Bernik ozta besta molera sartzen, ataketan dugu hor bostak, ez da belortzen plaketie, oin bai. Beste plakaje bat hor, beste fase bat eskatzen dabe, 3 fase bat dira, eta golpie, por no mantenerse en pie en el rack. Bernikeko amarrak egunik onena. Oso onadeko, baina ezakit ze pasatzen da. Baina tutxe Gernikentzako ez die euren zelaitxik urten. Oinarte ikusinikoagaz, tutx, nova bermol, patada. Aldaketa Gerniken, Roque sartuko da, bere ardez, Nordoie, laue, Gernikeko laue, kanpora, Gerniketxu barrure. Bost jokalariko tutxe. Hernanik oztute. Jolazten dabe, baloiek lagun itxitxo baina txelantza jarraitzen deu. 14 baloi eskuetan, sarretutik doa, ostiko politxe botaten dugu hor. Baina bizek irabazten dugu Gernikeko bizek baloie, metroak irabazitxe. Horrela izekaz jolazten dugu Rikerrek. Pananderra hor, amarrak temporie deko, baina Gernikeko defensio oso ondo hiltzen da. Golpe, jokoz kanpo, harin jolazten dugu, Bernanik. No es nada, jueguen! Habana. Zaten dugu lehenko partidu pasea moduen, ez da dominadore klarurik, metroak karuek dire, bi kapitainik bitzen duzon. Jauzko da bizegoten arbitrantzako alde batetik eta bestetik, eta mozen dugu arbitroak gelditxugula dela hori, logiko da moduen. Eta bizikaz berbain hostien, melera buelteko gara. Amarraka kantetan ibiliko dire, lehenengo baloi irabazen dire. Hau, ez da bidea erik, denporio gelditzen dugu arbitroak lehenengo erroak berbaitzen gobitatekoakin. Guzteko jagunen txutiz esaten da, baina horrek teknologizeko ondino kategoria mitara aztitu du. Golpi bite hor arbitroak, Gerniket tutxera jungo da. Mai, metro txugei zabila bat duz hor, Gernikeko amarrak. Eta bize baina putxu bezkanpora hau. Tutxe Gernikentzako,
Hernanin zela izen barruen. Amairu minutu dara guzu zer ditxeo zarritea pare balder. Zerrazue, ez da un puntutik markagailuen. Baitu dutxe, dakigu zelan baina lortu dugu Gernikekoa. Baloi horratxien da. Aurrera gaur mola, metro asko irabazten dut Gernikek. Ventaja Gernikantzako, mola botatzen dugu Hernanik eta ezin dalez baloie jokatu. Zutera una tarjeta. Eta hori bai, emoten deu txartel hori zegoen dela Hernanintzako, Amalaguntzako. Reiteración de golpe suposatzen dut. Gaur berabe, gelditzu da belako nola. Eta Melia Gernikaintzako. Oin Gernike jokalari bat gehiagogaz. Txegu elortzeko aukeri edekon. Moten dugu Hernanik meletik eta bela pertsona bat. Meletik ez beberatzi jarri da hor ala izango basa moduen. Alde zarratuen da norragoteko defentsan. Eusko dugu Gernikek alde hori atakatu daben edo ze aukera hartzen. Baloia Gernikekako horretxien, zarratutik jolazten deu, esan dugu moduen, ondo plaketen dabe, baina eskuepe ondo sartzen dabez. Baina beste bentaja bat eduki dabe Melien, albo sakatzen dabela, euren lehenengo lerroak. Hirugarren golpe izan duen Hernanina, beste mele bat. Amar metro ukiko duzor Gernikek entxegu markar arte, aurrekoan Bizemak izbaia sortximoan jolaztu denak, sarratu atake begor. Bederatzi kontra ikusko dugu rengoan berdin nintzen daben, edo ze aukeratzen dagoen Gernikek. Establia da medio hori, jartzen da. Metroak irabazten Gernike hor, ataten dabe, oin beste aldeti doaz, amabizen atxoketan, laketen dabe hor. Baloie Ikerreko inbeste atletik Agustinegaz, bakarrik dau, baina heltzen da hor ondo. Lehenengo lerroa Gernikekoa, Roke Ostabe bakarrik denpori bida hor pentsetako, da jokaldizek ondo itxeko. Oin bai, Gernik ondo pozizion eta Ikerrek paso hori luzetxo gogotaten dugu Bizentzako, metroak irabazitxe hor, oin baloi hori harine, Zazpizegaz eta Gernikeko lehenengo entxegue. Amazazpita amairu markagailuen. Gatsa izeten da baina hor, urbil zauzenien, mago asko goten dira aurrera itxeko, baina normalien martxa bat bajatzen duzunien, da baloi hori inteligentzia gazkolazten duzunien da velozidadiegaz, Ikerreko rondo tope dugu bizele lehenko pase luze bategaz, ero harina eta baloi hori eta ez totxon monden pori Hernaniko defentsiri koloketako eta Gernikeko lehenko entxeu. Amazazpita amairu, 15 minutu pase dire bigarren temporakoak, oino asko beratzen da partidukoa eta beste 2 puntu gehitzeko aukeri Gernikentzako. Beste 2 puntu, 19-13, 6 puntuko bentakiek. Gehiagoa, segunda Gernike lortu dugu hor, puntu horrek gehitxie, oin entxegu esartu dagoenaz, oso pasirakoan, ez dakit odoletan edo dagoen.
aldaketak egingo dugu. Gernikeko momentu honetan, Carlos dago presa hartzeko, Pasio. unor urtengo dan. Urtengo da, amabizi urtengo da, Gernikekoa. Zaude urteten da, eta gure Carlos barrure. Bueltan da Carlos aurton. Urte txubet edo pare bat jolastu barik egon oskien. Aurton buelte da. Egia zelan jokatzen da bezen honek edatzen dugu eta hor dut. Laburtxo beda hau baloie, ondo irabazten dugu hor Gernikek, nani ondo heldude, baina baloie klaru Gernikentzako. Hor aurrelaritzekaz metroak irabazten. Upa! Ez da izan baina error bizirik. Reina error. Taira, parkatu. Ostikoa, Gernikek ez dugu debelezela izan jolastu, presionetan doa hor, Riñok ez dugu baloi irabazten, oin bai Hernanikoak atxera, Ostikoa jolastuko dugu ez, txoketan doie, plaketen dabe bigarrenera, oin sarratutik jolasten Hernani, ondo hor Gernike plakazien, baloi Hernanintzako, beste fase bat kanpoan, eskura jolasten Hernanire guzteteako moduen, pibotietan dugu hor bederatxisek sortxigaz jolasteko, baloie bizirik mantentzen dagoen dino. Beste fase bat Hernanintzako, ja Gernikeko zela izen sartun de, lepoa hor, hiruek txoketan deu, peio plaketan deu. Baloiegaz Hernani, hor bize jolasten dugu urbilen. Velozidade gutxo sartu Hernanik bere jokoari, Gernikeko defentsi ez egoteko prest, eta lortzen da biz momentuz, metroak irabazi eta irabazi. Osta begoin amarrako Ostikoa, Carlos eripasetan dotxo, Hernanikoak irabazten du baloi hori. Ez dakigu ze pasetan hor, eta golpe Gernikeko rakera jauzi dire. Zike golpe harin jolastu amarrak, baina oso zer pase da, bai Hernaniko jokalariren batek min hartu deu eta erbitratu jokoa pare deu. Eta denpori geldi berriro, hor ikusten ametik ze jokalari da, espero dugu oso grabi ez izetia. Eta emoten dugu Gernikek ez aldaketa bateko dabela. Bat gitxiagoa segundoan eta minutuetan entxegu sartu da jokalari segodoletan egon dalako, emoten dugu ezingo dabela berriro sartu edo kanbio esan dabe. Igual hau bigarren hartzen da. Eta bitxartien jokalari bet arrure, 18 zenbaki zen. Ostabe, denpori martxan. Moten deu tutxera jungo dioela Hernanikoak. Zonalde unien dauz, eta Gernikeko eta bitzen sartzen dire. Aukera hona deke oingoan, puntu jartzeko markagai. Jokatzen dugu hor Hernanik, baina kanpoan jolasten dabe, hor ondo Gernikeko defentsi ez dutximon denporarik guade hitzeko, baina Hernanikoak baloiegaz mantentzen dabe, zonalde honetan harin jolasten dabe beti baloie, esplosiboak dire. Baloie ez dago garbi, Hernanik mantentzen dugu hor baloie, ez dut ikusten abetik ondai, beratxe jolasten dugu bizegaz. Este metro pare bat irabazitxe ez da bera botaten da aurrera doa. Baloien goizen dau, lortu da bera botatie. Hirugarren erabadan be, ostabe laburrien, bentaja, jokoz kanpo. Hernanikoak bentaji eta baloie.
Ez diki bentajarik, ari jolastuko dugu Hernanik hor golpie, ondo hor Gernikeko defensie, ostabe bentajan, baina ez dakit ze bentaja bai arbitrak alan dino. Beste plakaje bat Gernikekoa. Eta bai txartelatako deu, nik uste dut gure markan egon garela eta hor orduan ezin dela golperik egon, baina arbitrak ez dagoela nik ikusi, eta Gernikeko seizentzako txartel horitze. Join bizek amalau jokalari gazkolazten, eta Hernanik Gernikako 5 metroko marran baloie, emoten dugu Gernikako 6 bueltan daro barrure. Orduan 18 urten handiko dugu, bai, hagan da. Gernika! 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 Ostabe hor, laburrik jolasten dugu Hernanik, Bizegaz berriro, ondo plaketa hor Gernikekoak. Metroak irabazi, bitxi badian metroak irabazi eta irabazi, ez da belortu sartxie. Palea metrik ez dugu ikusten. Hogetan, bai, hori bai. Entxegu Hernanintzako. 19-18 egin markagailuen. Zazpiko erreza deko Hernanik, ezike seguruenik beste 2 puntu lortzeko aukeria. Eta hori Hernanik, bosko kalarideko prestor sartzeko, aldaketak gehitzeko. Lehengo lerroa moten dugu aldatuko dabela. Eta Hernaniko espulsa hori, amala hori ja, denpora bitxi falto gehiago zelaira sartzeko. Bueno, amalau ez dagoela ez, 15 txute biko deu, baina ez dut uste ametik, arazo handirik eukiko da benik. Beste 2 puntu, 19 eta 20 markagailu. Ez aldaketa Gerniken, bat zemak urteten da eta 18 zeon barrura ea partidu amaieran. Markagailuen 15 minutu falte diela marketan dugu, aia arbitra beratu dugu. Erlojue nahiko txutan orduen 20 minututik urbile hongo gara. Hernanipe bere lehenengo aldaketa gehitzeko prest, 5 aldaketa egon batera. Ekipoaren eren aldatuko dugu, bat zenbak ze kanpora, Azpize de kanpora. Reio Melie de kanpora. Amabiz ere noten dugu, ez? Bai? Bai, Amabiz ere kanpora. Lau esango, lau barrena, ez dut ikusi mergotena. Iruzen baki. Carne fresca, ata de Hernanik, 8 urtengo dionek. Eta bikankoan, baina ez da bebotaten bera, hori bai pello. Baloi atxera, ostiko botaten gabe, Iker hor prest ostiko hori hartzeko, beste ostiko bategaz buelteko deu, presionetan hor, Albi, baloia lortzen dabe, baina Carlos Lurretik hartzen zundela baloi hori, atxamar puntok ikutu deu eta aurrera intxo baloiek, Meli Hernanintzako, eta Gernikeko 10, arazoak azurdeak. Amala Hernaniko bueltan da, 10 minutu kanpoan inoztien. Esan dugu lehen izutsu dagoela gaur zelaize. Naiz eta nahiko berde dagoen, bigun dau. Ainkar eta gemeloari hauiak askori guztetan. Carlos, cambio por Sandra.
Sartzen gor, 21 dago 9 modu jolasten, eta golpe Hernanintzako Gernikeko batak, dino arbitruak berantza hor, tiretu da bela besoga, sagarri ez da bela luze mantendu. Así que golpe Hernanintzako. Halo. Bai. Eta hori aldaketa badau Gerniken, 21 Carlos hartu berritxe. Odoletan hasiei da, Kazuga sartzen da bere partez, eta Hernani bere zela itxik, bal batera jungo da. Lehen potentzia, erasorik ez da edukin erdi kanpotik, ikustu dut potentzik ez dela izango arazoa, perdi erditzen da, barruen ikusten dut nik balo jau. Gotxo gaina amala hori, gaineko espulsun eta gero demostratako hori. Pastilla! Balo, estikoa, zeaz, estikoa esondo, potentzioa. Rekor paretan de bainkiegaz, estikoa luze, hogeita Ibarron izendales direkt alde eta kanpora, txalan egin deu. Así que Hernanintako dutxe, Gernikeko 40 metroko lerro bat. Zau lortu Gernikek azken bloketan bere zela itxik urtetan, eta oso estabe Gernikeko aguentan. Eta estabe geratzen den temporie, Carlos Arrure dator bueltan, geratu da eta odola, eta Zuga honeta bizen bat izan azkanpura. Hernanik irabazten dugu dutxe, nola ordenak asko lasten dabe, nola ordenak hor kanpoan itxi da besen delanteruekaz. Oizarratut idatoz, Bizegaz, hor Agustinek plaketan deu. Hernanik baloiegaz mantentzen deu, harin jolasten, aurrelari zekor aurri jolasten, oso ondo horra malago esartun da. Baloie, Hernanik, ostikoagaz jolasten dabe hor. Eta marka eskatzen deu, Gorosekor bizirik ibili da. Ari jolasten deu Ikerregaz, Ikerrek ostiko luze bat botateko. Eta beste tutsu bat, tengo leku berbine praktikamente, metro pare bat aurrera, Hernanintzako. Beste bialdak eta Hernanin, Amaikie kanpora. Aldaketa bat Amaikie urten da. Jamola, dutxe Hernani kanpoan jolasten deu pasi, ez da bat egoizen, Amaikiegaz pare deu, así que ez da bana. Baina metro galdu duz hor Hernanik, bai ez da egotaten bera hor, amalaue. Aurrelarizek azor, ze ondo Hernani hor, betiko lez jolasten laburrien. Eta batak metra asko, Sortxizek aurrera motean pasera dela, baina ez teupitea, así que ez da izen. Ventaja Hernanintzako, eta seguramente tarjeta potaten badauen ez da raro izango. Kanpoan jolasten dugu Hernanik, barruan txasapartzen dugu horren 15, plaketen dabe, jolasten dabe hor dinamikiegaz. Badabil Hernani bere ritmoa sartzen partideri, bentajagaz jarraitzen deu, eta antxegue Hernanintzako. Karrera asko sartu da bezo, Hernanik aurrelarizek ebaitzen, eta horrek defensi eridmin asko ditzen oso beti. Zestozun espero leku batetik sartzen atxu, zaurri rikosunien kontrol eta plakei erdozuna erretza izaten da, baina albo sartzen direnien, ebaitzen karrerakaz, eta Hernanik hori oso ondo dugu azkenen gurtietan. Basta horren erreza izaten defenditxie. Beste 5 puntu markagailuen, 19:25 momentu honetan, eta beste 2 puntu sartzeko aukerakaz.
Partidu samarra dutela beste bitek. 19-27, 8 puntuko diferentzize hau da, entxegu bat baino gehiago diferentzize. Egize da, unio denpori geratzen dela. Egize da, unio denpori geratzen dela, baina Hernanik momentu honetan aldaketia den Hernani lauelo hon kanpora, Hernani hon kamisasko hitzen dabil batera eta Igerte dabil jokuan. Mankillo zabala deko damoten dugu eta eskertzen dabil zoingo puntuen. Disputeten dugu oin hori Gernikak, ikutzen dugu Hernanikoak eta kanpo dago, así que tutxe Gernikentzako. No sé, algo ha pasado aquí. Zu bakarrik etorzara, bitxo amu mazarratuko. Ezin zu. Tutxe Hernanik eskuten dugu, baina lortzen dugu aguseko rekuperetie. Baloio Gernikentzako, Roque Baskolazko Gorrikerrek, Eder Garbitzen, beste baloi harin bat, Lepoti Carlos egaz, Amarrak, Lepoti Pebai Goroz egaz, Goroz egaz, Elusien iretxako abana izen da. Eta bai, arbitrapeon, inerran, Saber. abizoagaz, Ezin azela egon, amezagaz, partidure, kamarara. Goroz enpazia hori erantzatun dut. No sé qué pasa. Me dice que no sé qué, no sé qué. Ahmed, sale. Enseguida al 9, ¿vale? Mar minutu. Edo bitxia, ustai zeba garatzen da. Bost minutu. Beste mele bat Hernanintzako, azkenengo golpea atatu gabe, eta igual golpe franko bat, denpori ez da belako respeto Gernikek. Ia zera bat Is not supported by the Davis. ematen dugu luzeu eta dago gauztikoa, goratzen dugu golpe franko batetik kanpora atzaten dago zu baloio beste eta dintzako dela. Hernanik klarideko, ez da bela bere zela izen gure jolastu, eta Gernika bez gauztikoa, ez da oso aurrera, baina gora bai, abana dago. Así que, baloio Gernikentzako. Gernikeko expulso de Barrure, así que hoy berdin dute da, oso amagos en kontra. Ha entrado el expulso. Y ekipoak aprovecha de ventaje. Gehiago jolasten egon dienien. Inolako egun baten, pertsona bat gehiago asko igorten da, gehiago bat defentsan. Gernikek partidu irabazi guan egon puntuek lortu ditu laster. Bestela denpora ari geratuko da. Elienor, Hernani gehiago, baina... Kontxer guralde piteko dago, ez? Laterales sakatu da bela oin, ilue pariko este pilierrak, así que baloie Hernanintzako. Eta ostabe paloatara. Zuteko aukerie. Sartzen dugu,
11 puntuko ventaji jarriko markagailuen, ya esto chupo es hecho Madisoko Gernikeri golpe de ase guateaz, etxeburuko zen. Así que gatxa hori zengo zen handino. Eizi daia gatxa dala, baina aukera dauz. Honegaz ja, ugeraz, segitzen daben arren, niko gatxekiko dut. Ostiko hasta bat, no, raro, lehen nuak oso ondo gota duz. Erraniko amala hori, baina azken dut dut. Niako ostiko hori. Así que, emeretxi eta 27, 5 minutu inguru falteko dire, 22 zaki Gernikentzako. Urruntzen dugu Gernikek baloi erdikako zeltzen da, 14 ekartzen dugu, 14 pasetan dugu baloi hori. Hernani euren zela izen jolasten, 13 plaketa. Hor baloi garbi hon bai. 14 kostabe golpietan dugu, Hernani baloi egaz. Lehenko partien, ez dira horren beste jolasten, baloie ez dira euren bat. Zela izen jokatu, haien emoten duia aurretik da zela markagailuen enkoile paseu da bila. Oin berbaitxearen, txute bengo da. Ustiko na hor bederatxizek, Gernikeko 10 eskuetara, 10 gorosegaz hemen kanpoan, gorosek ataketan dugu, metroak irabazitxe, baloie soltetan dugu, Bizeko beste metro asko irabazitxe, Ikerrekari norre derregaz, bentajan gainera Gernike. Ikerrekari jolasten dugu hor, peio bat, baina abana da. ¡Hostia, cabeza, joder! ¡Hostia, Iker! Abana Donales, Gernikeko gorsiga sarin jolastu dugu, baina Joder! batzutan ez da errezara bat dionen hartzi hor barruen kontsazioak topera zauzenien. Eta Hernanik uste dut azken aldaketia, trakzio dantzerana, balona dora, kanduzitan dugu, kapitani urten da. Ia zelan doan non, mele hau talonador berriz ega. Gure markagai bendaren pori beteta agonarren arri, jare da bere, ez dakit zema falteko dan exactamente, baina askorik ez. Gernika berbultz, baina... Gernik esakatzen egon den arren, Hernaniko sortxize bizirik ibilda eskuek zaratzeko eta baloi irabazteko. Baina Meliekatzea jarraitu gabe espazio itxerakoan segunda baten edo tertzeri perdizen egon dugu baloi horrek eta bana Hernanina baloie Gernikentzako ia Melia honetan ze pasatzen. Gernikentzako, baloie, ventaja Gernikentzako. Ahora, Atuz. Dute Gernika aukeriari jokatzeko, zera baki hartzen dabe. Eta Gernike tutxera jungo delakoan hau, bai. Metroak irabazten duzor Gernike. Hernani 91 tutxe, aukera oso ona puntu lortzeko, ezin dut Gernikeko lako aukerak parkatu, ez deuz eukin asko bigarren partien. Bueno, alele, alele segiz esan, partidu gorra izan da behar da. Atxiratako da Gernike, ez erdizen saltoten dabe, baloi irabazitxe, nola formeten dabe hor, metroak irabazten Gernike,
Geratu da lehenengo paroie, baloie bederatzen nintzako, bederatzezek amarrak lepotik, honek gorozegaz, gorozek pasi luze. Esteu hartu, baina baloie gazarraitzen Bernikek, metroak irabazten, raka hori ondo garbitxute, horrari jolazten dugu Ikerrek aurrelari zekaz. Baloie Gernikek ekon dino, aurrelari zekaz hor lehenengo fasi hau geldotxu hau apurtxu bez. Ventaja dago hor. Pasa, ha? Baloie jauzte jaku, baloie gaz mantentzen dugu, ventajara goiteten gara. 3 palos, Mele. Amaitxu daia partidu, Ja, Gernikek aukeratzen dauden. Palatara jungo dire. Sartunde erresa moten duela. 3 puntu gaz, 22 eta 25 eratuko ziren, eta olanik bonus defensiboa lortuko bien. Partidu badu, bueno, dentro de malo, puntu bategaz. Emoten dugu ez dala maitxu, 22 eta 27. Horik ezin de falta egitezak. 2 minutu edo 3 ez dakitzen marke da beno nervitra kontilloari. Esan duguna, pare bat minutu partida amaitzeko bolsukona Hernaniko talde. Zenbat esan da? Suposatzen dut Hernaniko baloi urrunduko da bela. Bai, oinezko partiduko luzien ataten dugu, Ikerrek ostikoa gora. Tutxe Hernanintzako Gernikeko kanpoan. Ja, Gernikeko ostutio lortzen badaben. Konstantzien Hernanik irabazten badaben, errak pare bategaz. Bai, Eta baloi manten dute, partidu goltxikoan duko. eurrien. Irabazten dugu Hernanik, baina... Atxo, aban, Habana, gonda hor! Atxo, aban. Bai, Habana, gonda. Venga, hostia. Azkenengo aukeri Gernikentzako. Tenemos que sacar golpe, porque si no, no llegamos hasta ahí. Saltzen dugu Gernikeko doie, golpe Gernikentzako. Amarilla, hostia. Tutxera juteko aukeri oin Gernikek. Metro asko irabazten deuz, edo ez? Bai? Metro asko Gernikentzako, Hernani 22 sartzen gara. Berotzen damen ambientie urrietan, animo asko bi aldietatik. Baloie, Hernani recuperetan deu. ¿Cómo podemos cagarla ahí? Está acabado. Tempori ja maitxute dau, kanpora botaten dugu Hernanik. Eta Hernanintzako Euskal Derbi. Espero dugu disfrute bizena partidutaz, daurango baten erdi. Seguidora,
Sí, todo. Nada por culo. De pasillo de cojones. Nada por culo.